olatu korear hau surfeatzeko oportunidadia, eta aurten bebai, pentsa behin dugu, olatu hori ezin dela utzi pasatzen surfea barikan. Orduan berrez be, hemen dakau Mika Festa. Kaixo lagunok, aurten bat naiz. Aurten, hasiko da. Arratzaldeko 4etan ateak irekiko diaz, baina espektakulo, konkursua, cover lehiaketa 4:30 hasiko da, bai, 4:30 ez da? Lehiaketaren ostian, egongo da after party bat Errebalen. Nun, jendiak izango dau dantzain edo bakarrikan egon eta ambientiaz gozatu. Porque benetan, jonek esan dagoen moruan, da gauza bat ez gendula espero, Ales berak esan dakuak, ikusiko zu, ondo aterako dela, baina ez naban espero alakua izatea. Oso esperientzia politxa eta gonbidatzen dut hiritar danei, eta hiritarrak ez diazena, kanpokoei danei, mesedez, etortzia. Naiz eta, igual, kapopan mundutik aldenduta egon, ni bebai, ez nahu hor nitxo horretan, baina nitxoa bebai, esplotoin bediaz, eta aurten bebai, nobedadia dituguz. Orduan, pentsau genduena izan zen, bai, egitea, pintxo ibilbide bat, oinarrituta asiatiko gastronomian, eta oso pozik gaude, ze hamalau taberna jatetxe zea puntau dia, ez die, pintxo edo bebai erariak. Izango dira, pintxo ibilbide hau, bai ostegunetik domekarte, orduan, ekuiko dugu ez bakarrik Mika Fest egunian, baizik eta, pizka eta asteburu osuan aukera dastatzeko eta ibiltzeko, eta pizka beste aukera bat, festa egiteko. Bai, beste urtean, hau papel bat zen, eta udaletxearen konfiantza behar genuen, eta, inork ez zekien zer gertatuko zen, baina egun baten konpetizioa beteta zegoen, eta tiketak eta butakak igual egun terdi batean saldu zinen. Aurten badator jendea Zaragozatik, Bartzelonatik, Madridetik, baina propuesta bidali dute Mallorcatik, Euskaditik, gure igual objektiboa da ere, hemengo eskolak eta Ibarko jendea, hau aurten eta iaz ikustearen, paso bat aurrera eman eta ni ere apuntatuko naiz. Oso zaila da kolizioan gertatzen dela imaginatzea. Eta 5 minutu basatoz, igual gero begiratzen duzu, eta 2 ordu egon zea bertan, ezta? Eta orduan da, Eibarko jendea tabernetan daude, eta kartela bertan egotea Mika Fest irekitzen du Eibarko jendeari. Aukera bat da, eta ni pentsatzen dut aukera politxa eta mantentzeko aukera bat da. Ez da zeinak disfrutatzeko gauza bat. Bai, ni ulertzen dut, dantza itxia ez dala askoren indarra, ni oso dantza itxarra nahi, ni mugitu ditzen nahi. Baina gisa da, gazte horre begiratzen gai, ikusten duzu nola dantza itxen da betez, enbidixia sortzen dut zuen. Eta benetan ikusgarri izan, benetan, gomendatzen dut jendia urbiltzen. Gaitzak izabe beste kultura. Beste kultura bizkat ezagutzeko. Eta gauzak ez da.